Egun on dan hori, ongi etorriak, ohiko osoko bilkura honetara. Jokin, dana ondo? Irune, dana ondo? Bai. Tere, hasingo gara, bale? Aztergairi ebatuz, lehenengo puntua, 2017ko urriaren 27an egindako biladen akta onartzea labadokio, zer esatekorik, inok esatekorik, hau batez, onartzen da. Bigarren puntua, 1305 zenbakidun alkatearen dekretuaren berri ematea, transferentzi kreditu globala, laugarren zenbakidun espedientea, hau ogasun batzordean aztertu zen. Iker, zer esatekorik? Egunon, transferentzia honen bidez, 30.000 euro bideratu dira argiteria sisteman hobekuntza batzuk egiteko, kuadro de mando deritzen inbertsio batzuk egiteko argiterian efizientzie hobetzeko. Eskerrik asko, Iker. Hurrengo puntuara joko dugu. Hirugarren puntua, administrazio baldintza partikularen agiria onastea zelai eta zentro handitzeko proiektuaren lanak esleitzeko, hau hirigintzan batzordean aztertu zen, hau ohiko prozedura bat izaten da, normalean ez da etorten udal batzara, baina inportea ganditzen denean, derrigorra da udal batzatik pasatzea eta onartzea. Inork esatekorik? Ander? Bai, egunon. Bai, hau pasadan astean, azaldu joskuen hirigintzako batzordean, Aitorrek azaldu oskun, zintzu dien zerak, oinarriak eta baldintzak esleitzeko orduan, baina guk proiektu honekiko irailean 29 esandakoekin berretzi egiten dugu, ikusten genduzan bere alde honak, botak genduz zintzu diren, behar izana, kokalekoa eta abar, baina honen proiektu honen jatorri ebintzate dirutan eta ez gaunde zenez ados, mantentzen dugu astentzin hori, eta esandakoa, puntu honetan astenitu egingo gara. Eskerrik asko, Ander, beste inorrek zuzezatekorik. Bozkatu ingo dugu orduan, Tere? Laugarren puntura joko dugu, 2017 urteko aurrekontu aldatze onartzea. Zigarren, zenbakidun kreditu gaitzea eta baja, lehenengo zenbakidun kreditua desestuatzea gaitik. Hau ogasun batzordean aztertu zen, Iker, zer esatekorik? Bai, aurreko puntu egaz zerikusi edeko, musika eskola oker espanau irubidero agertuko da gaur hemen bueltaka. Egiten dana da, bajan emon 13.1.622.03 partida, eta musika eskolarako habilitatu 760.352 euroko partida. Eta hau da proposatzen den diru aldaketa eta onartu behar dana. Eskerrik asko, Iker. Inork zer esatekorik? Bozkatu ingo dugu orduan? Bozkatu ingo dugu. Bosgarren puntura joko dugu, Amoit Etxanoko udaleko lanpostuen zerrenda aldartzea, onartzea, hau pertsonalen batzordean aztertu zen. Itxaso, zer esatekorik? Bai, egun ondan hori. Puntu honi dagokionez, gaiak esaten dauen moduan, Amoit Etxanoko udaleko lanpostuen zerrenda aldatzea proposatzen da. Pasaran azaroaren 15ean egindako langileria batzordean aztertu eta onartu zen moduan, enplegu sortzearen dorizko zerrenda aldaketa bada, bai ekonomia eta ogasun arloko teknikari baten lanpostua sortuz eta bai udaltzaina agente baten lanpostua sortuz. Ikus daiteke moduan, lanpostu sortzea dauka helburu lanpostuen zerrenda aldaketa honek, eta deigarria da, kontuan eduki behar duguna da, udalak apostu oso handia egin dauela lanpostu publikoaren alde, esfortzu oso garrantzitsua egin dela eta
2018ko horrekontuetan ja isladatuta dagoela enplegu sortze honen efektua. Puntua batez onartu zen langileria batzordean eta eskerrak emon guztioi aldez egindako adostasunagaitik. Eskerrik asko itxaso inork esatekorik, zoze esatekorik, hau batez orduan, hau batez tere onartzen da. Zigarren puntuara joko dugu, 2018 urterako Amorebieta udalaren aurrekontua hasiera batean onartzea. Iker, zuri mongo txutitza eta gero beste alderdi guzti hori. Gaur onartzera dakargun 2018ko aurrekontu proiektua bateratua 26.879.000 euro 703koa da. Udalarena berena 25.633.803koa eta ametsena 5.735.240 eurokoa. Aurrekontu honen diru sarrera arruntak 26.085.920koa dira eta inbertsioak ia 3.000.000 Aipatutako diru sarrera arruntek inbertsioen ia 2.007.000 euro egiten dabez. Eurek bakarrik. Kapituloka landu eskero aurrekontu, naiz eta izan azalpen labur-labur bat, hainbeste batzordetan aipatu izan delako eta azaldu izan delako. Itxasok azaldu dauen RPT aldaketatik gain, lehenengo kapituluan, beste igoera batzuk bere badagoz, alde batetik 2017 izandeko urte honetan, izandako 100% igoera jasoten da, eta horretaz gain, 2018ko beste hainbeste aurre ikusten da. Printzipioz une honetan estaduen oraindik ez dago aurrekonturik mahai gainean, jakin ez dakigu zer sedatuko daben estaduko aurrekontu orokorrek, baina 100% aurre ikusi da, eta horretin horien behin betiko ebazpenaren arabera, bain beste sarriko da ezta. Bat, gehi hau, gitxi hau, bat bez. Bestetik itxasok aipatuiko lanpostu direla eta lehenengo kapituloak gora egiten dau. Eta azkenik kontun izan behar dire gizarte segurantzan eta elkarkidetzara egiten diren aportazioetan igoerak egon badauzela. Bigarren kapitulua dela eta urtero lez, edo nire asmo holan izan da, bigarren kapituluan uste aldera egitera. Alan eta guzti aipatzekotan igoerak, alde batetik euskera, kirola, gazteria, kultura, bardintasuna edo enplegu politikak dekiesan diru partidetan, honek gora egin dabe, politika honek indartu eta sendotuteko. Bestetik, kontratazio pleguetan alan zehaztuta egon eskero kontratuek eguneraketak dekiesala, horretan ere diru partidek gora egin dabe. Eta azkenik aipatzekoa, uraren hornikuntzen partidek gora egin dabela. 2017an dagoen joera bat da, zorrontzan jaingoikoari esker ez dago ur arazorik, baina bai da, eurik itxiago egiten dauenez, ur hori ekartean kostea asko igondala. Hirugarren kapituluari jagokonean, ordaindu beharreko interesen kopuruak nabarmen bera egin dau, 125 bat. Laugarren kapituluan, transferentziek, bai gizarte arloan eta bai beste esparru batzuetan lan egiten daben erakunde, talde eta banakokoei laguntzeko borondatea berrestu egiten da, alde batetik, emoten jakiezan, izten jakiezan edo emoten jakiezan baliabideakaz eta baite diru laguntzan bidez. Beste arlo baten, enplegu arloan, herriko langabetua kontratatzen da bezan enpreseri eta enpresariei, diru laguntzak emoteko diru kopurua 120 igonda, politika hau indartu ari izeteko eta datorren urterako guztira 60.000 euroko partida sedatu da.
aurreko urteetatik datozen beste partida batzuk ere mantendu ingo dira, ala nola seme alaba eduki izan gurasoentzako diru laguntzak, eta eskola materialaren kostuari aurre egiteko diru laguntza bere mantendu egiten dira 2018rako proposamen honetan. Laugarren kapituluan legokeen aldaketarik handiena, gazteen alokairua errazteko diru laguntze funts bat sortzea da. 50.000 eurokoa eta bere sasoien garatuko dana. 9. kapituluan ez dago aldaketari 2017tik, eta 6. kapitulua harin zedatuko dut. 6. kapituluan nola ez, musika eskola eta Urgoso kiroldegia dira proiektu nagusiak, baina ezin dugu zahaztu, musika eskola esan dut, 3 bider azalduko zala, hemen da 3. eta Urgoso kiroldegia, ezin dugu zahaztu, esan dudan lez, beste inbertsio garrantzitsu batzu bere badago zala. Bidegorrietan 6.000 euroko diru partida esarri da, eta honegaz beteko genduke, igaz hasitako 1.100.000 euroko diru kopurua osotara, esan gendun lez, gogoratuko duzuen lez, Larrara eta Etxanora bidegorrik egiteko diru kopuru esan 1.100.000 eurokoa. Bestetik lehen, ura ipatu dut gastu korriente moduen, gastu arrunte moduen, orain inbertsio lez, inbertsio garrantzitsunetako bat urean, San Juan auzora herriko ura eroatea izango da. Uragaz lotuta, baina ez hornikuntzagaz, baizik eta arazketagaz, bainera izeneko auzora, urloien arazketa bermatuko dauen inbertsioa be, zehaztu da aurrekontu honetan. Gaize aldatuta, 120.000 euro zedatu dira, herritarren oinezkoen mugikortasuna hobetu eta errazte aldera Carmen eta Santana auzoetan. Diru hau, proiektuak landu eta idazteko izango da, ostean esleituak izan daitezen, ja dagozkien obrak egin daitezen. Zentzu honetan, Legarrebi auzoan zenbait urbanizazio lan egingo dira eta bertan espaloia egingo da. Udalaren eraikinei jagokenez, alde batetik, aurten 2017an hasitako Nafarroako obrei jarraipena emongo jakie, dakizuen lez zerbitzuen karterara egokitu behar da Nafarroa zentrua eta azken baten erabiltzaileen eta baita beharginek euren lana hobeto egin ahal izateko, eta honetarako 550.000 euro aurre ikusi dira. Udale eraikinetan dagoen beste nobedadea naiz eta inbertsioetan urten eta ez gastu korrientean, bezeroaren herritarraren, arreta zerbitzu izango da, usteot udabarri bueltan inauguratuko dela, administrazioa modernizatzeko neurri lez, eta hemen bateratuko dira inbeste zerbitzu, gaur egun emoten direnak, eta zerbitzu barri epemongo dire bere sasoian itxasok azalduko dauen lez. Azalduiko aurrekontuek, udal eta herri honentzat egindakoak dira, eta hainbat pertsonak egindabe lan horrek garatuteko. Eskertzeko lana danari be. Ez die inolabe, alderdi politiko batzuen aurrekontuek, baizik eta batak eta besteak eginiko ekarpenakaz osaturiko lanaren azken fruitu bet, proposamen bat. Hori izan da gure asmoa. Prozesuen hainbat batzorde, batzar eta agiri egon dira. Eta hau da nik aurkezten dudan lan horren ondorioa. 7. aurkezten dudaz aurrekontuak, eta 8. gaur iragarri gura dut herritarren parte hartze prozesua zabalduko dela. Dagokionean zehaztuko da prozedura eta beste ezaugarri guztiek, baina egingo da parte hartze prozesua ipatuiko 2018reko. Hori da 19rako, parkatu. Eska 17, 18, 19, ja normala da proelieta egotea.
hau da 2018ko azaldu barri dodan gura aurrekontue, eta 2019koan aurrerapena, eta hala badagokio onartzea eskatzen dodana. Eskerrik asko, Iker. Urko bai, zurea daitza. Bai, egunon eta aspaldiko. Lehenik eta behin eskerrik asko aurrekontu hauen lanketan parte hartu duten teknikariei. Urtero esaten dugu moduan, eurek egiten duten lana ez da biztan egoten. Baina euren lanik gabe legoke aurrekonturik, ez modu batekorik, ez bestekorik. Aurrekontuen negoziaketak abeikorrak izan dira. Berez, Amets elkarte autonomeri dagokion aurrekontua era positiboan baloratzen dugu, aurreko urteetako egoeretatik eta nabarmenduz. Dena den, udal aurrekontuei dagokionez, bi alderdion, hau da Euskal Alderdi Jeltzalean eta EH Bilduren arteko desberdintasunak ikusi ahal izan dira. Gure proposamenak udal hauteskundetan aurkeztu genuen programati datoz. Eta gure oposizio erantzule lanari jarraituz emendakinak aurkeztu genituen. Baina ezeskoa jaso genuen ogasun sailean, batzordean. Emendakinek 3 arlo hauek ukitu zituzten. Hautazko postuen eta liberatuen soldataren 20% murrizketa, plenoetara eta batzordeetara agertzeagatik eta alderdi politikoei dagozkien ordainsarien 20% murrizketa, eta ongizat eta berdintasun sailetara baliabide gehiago bideratzea. Aurrekontu hauetan ikuste ditugun arazo nagusienak honako hauek dira. San Miguel kaleko lanak, ez dugu ukatzen Zorrontzako kalek behar duten zainketa eta konponketa, ez da birmoldaketa ere, baina diru larregi bideratzen dela deritzogu, eta lan xumeago eta funtzionalagoekin posible dela beste auzo eta gune batzuetan dauden beharrizanei aurre egitea. Ez da berria eta hau azken finean beste osoko bilkura eta batzorde batzuetan ere esan dugu. Musika eskola, honi dagokionez, musika eskola berria behar dela ikusi arren ez dugu hain argi ikusten proiektu hau. Azken urteotan eta gaurko 3. puntuan ere adierazi dugun moduan. Eta honekin guztiarekin batera, Betarraganoko Urgoso polikiroldegia. Kezka handia sortzen digu polikirolde honek, herriak dituen beharrizanen azterketarik gabe, honek epe ezain luzean labur geratuko ote denaren susmoa dakarkigu. Alderdi bakoitzak bere herri eredua dauka, hori argia da, eta erabat errespetagarria. Eta honen ondorioak kasu honetan EH Bildu aurrekontuen aurka egotea da. Begirune osoz, baina ezeskoa bozkatuko dugu. Pozgarria da baita, Ikerrek aipatu duen azkenengo puntua, ezta? Hau da, aurrekontu parte hartzaileena. Gogoratzen dugu duela 6 urte nola proposatu genuen eta nola ezeskoa esan zitzaigun gobernu taldetik. Aurrera pausua dela deritzogu. Hemendik aurrera, prozesua nola lantzen den ikusi beharko da. Azkenean aurrekontu parte hartzaileak martxan jartzeko prozesua, berez, konplexua da, ez da bat ere erreza, eta sentiberatasun asko kontutan hartu behar dituen zati bat da. Metodologikoki sendoa izan behar dena. Baina, azken finean eredu asko daude aurrekontu parte hartzaileetarako, eta hartu ezagun batez ere 2019ko aurrekontuei begira eredu eta metodologiarik onena, eta batez ere garaiz. Azkenengo 2 hilabetetan oso zaila izango da hori lantzea, batez ere 18.000 biztanleko herri batean. Beraz, lan mardula dugu aurretik guztiok, aurrekontu parte hartzaileak martxan jarriko badira, baina lana egiteko dago. Eskerrik asko. Eskerrik asko Urko zuri. Alba bai, zure daitza. Egun ondan hori, gube, azteko, hori udaletxeko teknikariak eskertu nahi dugu, lan handia egiten da zue beti, eta aurrekontuetan esfortzu gehiago, ezta? Iaz gure taldea aurrekontuetan abstenitu egin zen, gobernu taldeari proposatu genizkion hainbat gai aurrera ateratzeko konpromesua hartu zuelako. Hau horrela izan da, eta naiz eta gauza asko aurrera ateraz diren, eskatu genituen beste asko, ez dira bete, eta beste batzuk 2018ko inbertsioetan aurre ikusten dira. Lanola, bidegorri sarea amaitzea eta mugikortasuna erresteko azterketak egitea. Halan dabe, inbertsioetan badaude hainbat ekimenen aurka agertu gara behin eta berriz, azken urteko batzorde eta plenoetan. San Miguel kaleko obrak azpiegituretako inbertsio den 146 hartzen du, musika eskolak eta Urgoso polikiroldegiak beste hainbat. Honekin ez dugu esan nahi, proiektu horren hoien kontra agertzen garenik.
baina bai egiteraren kontra. Badakigu San Miguel kaleko ur hornidura oso goratzarrean egon dela edo dagoela, eta berritzaren aurka ezin gara egon, baina horrez gain egingo diren beste lanak ez ditugu ikusten. Musika eskola ere beharrezkoa da, baina ez dugu hainbeste dirutzako inbertsioa beharrezkoa denik pentsatzen. Eta polikiroldegi berriaren alde agertuko ginateke aurretik behar izanen azterketa bat egin izango balitz. Beraz, hau guztia kontuan hartuta, gure taldeak 2018ko aurrekontuen kontra egingo du oraingoan, baina gure proposamen berriak legegintzaldiko azken urterako bidali dizkiogu gobernu taldeari eta aurretik daukagun urtean lantzeko itxaropenagaz boskatzen dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alba. Alicia, zurea da hitza. Egun on danorik. Como cada año por estas fechas, estamos aquí para aprobar los presupuestos, en este caso del año 2018. Ante todo, el Partido Socialista quiere agradecer a todo el personal de este ayuntamiento su trabajo, sin el cual no sería posible llevar a cabo adelante estos presupuestos. El Partido Socialista va a aprobar este presupuesto por varios motivos. Primero, es por responsabilidad. Sin el voto favorable es imposible llevar adelante las mejoras que nuestro pueblo necesita. Segundo, se han recogido las propuestas del Partido Socialista, como conceder ayudas al alquiler para los jóvenes, mejora de los barrios y su accesibilidad. San Juan al Puente de Urriche, Andrandi, los accesos de San Miguel a Santa Ana, así como desde Luis de Urrengoetxea a la calle El Carmen. Las necesidades sociales en este ayuntamiento siempre están cubiertas. Este ayuntamiento mantiene una apuesta clara por el empleo. Desde el Partido Socialista siempre apoyaremos todo aquello que mejore la calidad de vida de nuestros vecinos y vecinas. Y aplaudimos la puesta en marcha del proceso de presupuestos ciudadanos para el próximo 2019. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Alicia. Nik bukatzeko lehenengo eta behin Alderdi Sozialistari nola ez, eskerrak, alde egiten dugulako, aurrekontu honen alde egiten dugulako, eta aurrera atarako direlako. Beste alderdi bieri alkatelez esker ona, eukin dugun harremanak oso onak izan direlako, berbein da lasaitasunez, bakotxa bere ikuspuntuz, eta gure konekena da, emetik eta datorren urteko aurrekontura arte, jarraitzea lantzen, eta proposamenak egunerokoak izatea, eta argi eta garbi itxi du Ikerrek, ez dizela Eusko Alderdi Jeltzaleko aurrekontuak, aurrekontu honetan agertzen die EH Bilduk inoz proposatutako gauzak, hiri ekimena proposatutako gauzak, eta nola ez Alderdi Sozialistak ere proposatutako gauzak. Beraz, jarraitu dezagun lanien danon artean, dekogun harmonia uste dut egokia dela aurrera ataratzeko, herritarren baldintzak hobetzeko eta azken finean gure herria hobetzeko, eta beraz eskerrik asko danori bai alde eta bai kontra bozkatu duzuenari. Tere, bozkatu ingo dugu? Zazpigarren puntura joko dugu, azauraren 25ko adierazpen instituzionala, emakumeganako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna. Alicia, mesedez irakurri adierazpena. Bai, eskerrik asko alkate. Vale. Declaración institucional 25 de noviembre. Día Internacional contra la Violencia hacia las Mujeres. Una nueva mirada hacia todo tipo de violencia contra las mujeres. Con motivo del 25 de noviembre, Día Internacional para la Eliminación de todo tipo de violencia contra las mujeres, reiteramos el carácter estructural de todo tipo de violencia contra las mujeres y manifestamos nuestro compromiso con la construcción de una sociedad libre de todo tipo de violencia contra las mujeres. Asimismo, en línea con el marco jurídico internacional, reafirmamos el vínculo existente entre la discriminación por motivo de género y la de todo tipo de violencia contra las mujeres. Además de asegurar los servicios de asistencia a las víctimas y supervivientes de todo tipo de violencia contra las mujeres, es necesario plantear actuaciones en todos los planos de la intervención: prevención, detención, atención, protección, coordinación, justicia y también reparación. En el marco de nuestro compromiso institucional con la construcción de una sociedad igualitaria, libre de todo tipo de violencia contra las mujeres,
debemos asumir el reto de incorporar el derecho a la reparación de las víctimas en la respuesta ante todo tipo de violencia contra las mujeres. Para ello, se hace necesario contar con los medios y recursos que permitan visibilizar todos los impactos de la violencia y todas sus expresiones, contribuyendo a su deslegitimización social. Es necesario dar voz y protagonismo tanto a las mujeres víctimas de la violencia machista como a las asociaciones en las que se agrupan, reconociendo su legitimidad para proponer vías para la reparación. Esta reparación debe tener como objetivo la completa recuperación de las víctimas y supervivientes de todo tipo de violencia contra las mujeres. Debe incluir, por lo tanto, la mejora de todos los servicios y sistemas implicados a través de su evaluación sistemática. Por tanto, en este marco del Día Internacional contra todo tipo de violencia hacia las mujeres, manifestamos nuestro compromiso con incorporar en la agenda política la reflexión y el reconocimiento del derecho a la reparación de las mujeres víctimas de todo tipo de violencia para su completa recuperación y que puedan ejercer su derecho a una vida libre de violencia. Nuestro compromiso con continuar el despliegue y mejora, o en su caso, la puesta en marcha en los municipios de planes y medidas estructurales para hacer frente a la violencia machista, en colaboración con colectivos de mujeres y feministas, así como con la sociedad civil y ciudadanía en su conjunto. Nuestro compromiso con el impulso de un cambio estructural en la sociedad que implica instituciones públicas, medios de comunicación, agentes del ámbito laboral, cultural, social y económico, así como de toda la sociedad en su conjunto. Y nuestra responsabilidad a través de los acuerdos con todas las fuerzas políticas e instituciones, para que se disponga de los recursos necesarios para avanzar hacia la eliminación de todo tipo de violencia contra las mujeres en nuestra sociedad. Con motivo del 25 de noviembre, Día Internacional contra la Violencia hacia las Mujeres, el Ayuntamiento de Amorebieta Etxano, al objeto de construir espacios de vida comunes donde las mujeres puedan vivir libres de toda violencia machista, de hacer realidad modelos libres de convivencia basados en la igualdad real entre hombres y mujeres, a fin de lograr una estructura social paritaria. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alicia, etxaso mesedez, euskera irakurriko duzu. Bai. Azaroaren 25ko adierazpen instituzionala. Emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna. Begirada berria emakumeen aurkako indarkeriari. Azaroaren 25 dela eta emakumeen aurkako indarkeria mota oro desagerrarazteko nazioarteko eguna. Berriz, azpimarratzen dugu emakumeen kontrako indarkeria mota ororen izaera estrukturala eta gure konpromisoa agertzen dugu emakumeen aurkako indarkeria mota orotik libre egongo den gizarte baten alde. Era berean, nazioarteko zuzenbide esparruarekin bat, berresten dugu badagoela loturari genero arrazoiek eragindako bazterkeriaren eta emakumeen aurkako indarkeriaren artean. Emakumeen aurkako indarkeria mota orok, eragindako biktimei eta hartatik bizirik irtendakoei laguntza zerbitzua bermatzea ez ezik, beharrezko ere bada, esku hartzearen plano guztietan jarduketak planteatzea. Prebentzioa, detekzioa, arreta, babesa, koordinazioa, justizia eta erreparazioa ere bai. Emakumeen aurkako indarkeria mota orotik libre egongo den berdintasunezko gizarte bat eraikitzeko dugun konpromisoa oinarritzat hartuz, dagokigun erronka da erreparazio eskubidea emakumeen aurkako indarkeriari emandako erantzunaren sartzeko. Horretarako, eskura izan behar ditugu indarkeriaren eta berorren adierazpide guztien inpaktuak ikusarazten lagunduko duten baliabideak deslegitimizazio soziala xede harturik. Beharrezkoa da ahotsa eta protagonismoa ematea. Bai indarkeria matxistaren biktimei bai, beroien elkargune diren elkartei. Erreparazio bideak proposatzeko duten zilegitasuna aitortze aldera. Erreparazio honen helburua emakumeen kontrako indarkeria mota ororen biktimak eta hartatik bizirik irtendakoak guztiz osatzea izan behar da. Hortaz, barne hartu behar du inplikaturiko zerbitzu eta sistema guztiak hobetzea, nola eta horiek guztiak sistematikoki aztertuz. Beraz, emakumeenganako indarkeria mota ororen aurkako nazioarteko egun honetan, honakoa agertzen dugu. Gure konpromisoa agenda politikoan. Indarkeria mota orok eragindako emakume biktimekiko erreparazio eskubidearen aitortza eta horri buruzko
hausnarketa sartzeko, guztiz osatu daitezen eta indarkeriari gabeko bizitza eskubidea gauzatu ahal dezaten. Gure konpromisoa udaletan plan eta neurri estrukturalak edatzen eta hobetzeko jarraitzeko, edo alaba dagokio abian jartzeko. Indarkeriari matxista aurre egitea xede, emakume kolektiboekin eta kolektibo feministekin batera, bai alaber gizarte zibilarekin eta herritarrekin oro har. Gure konpromisoa gizartean aldaketa estrukturalea bultzatzeko. Hartara, herri erakundeak, komunikabideak, lan, kultura, gizarte eta ekonomia esparruko eragileak zein gizarte osoarenak inplikatu daitezen. Eta gure ardura, indar politiko guztien eta erakundeen adostasunaren bitartez, beharrezkoak diren baliabideak eskura izan daitezen. Xedea izanik, emakumeen aurkako indarkeria mota oro gure gizartetik desagerrarazten aurrera egitea. Emakumeenganako indarkeriaren aurkako eguna, azaroaren 25 dala eta, Amorebita Etxanoko udalak berretsi egiten du emakumeak indarkeria matxistarik gabe, azke, bizitzeko lekuak sortzeko bere konpromisoa, gizon eta emakumeen arteko benetako berdintasunean oinarritutako elkarbizitzazkea abia puntu duten ereduak egia bihurtzeko. Azken helburua, gizarte egitura parekide bat izatea da. Eskerrik asko itxaso, gonbidatu herritar guztiei, antolatu diren ekitaldiara parte hartzeko, eta, apurke lakra honi, ia aurre ematen dugun. Inork, zer esatekorik, komentarioen bat, hurrengo puntura joko dugu? Hurrengo puntura joko dugu. 8. puntua, abenduaren 3ko adierazpen instituzionala, Euskararen nazioarteko eguna. Luciano Martinezi, emongo diotitza, Luciano, zurea da hitza. Egunon guztioi, lehenengo eta bain eskerrik asko olako kera batek guitegatik adierazpen hau irakurtzeko. 2017ko Euskararen nazioarteko egunarako adierazpena. Euskara auzolan. Euskara lankide nahi eta behar gaitu, urtean 375 egunez. Euskara urtean egun batez dugu ospakizunerako gai, eta 375 egunez langai. Erkaldanerako gai, adostasunerako gai, eta ospakizun egun baliatu nahi dugu hain zuzen, iluseren auspoa aize berriz betetzeko, indar berriez sendotzeko denon eginala. Hori behar baitu Euskara, hori behar baitu Euskara guztion Espainetan, kaleetan, etxeetan, ziberespazioan, lantokietan, pantailetan, paperetan nahi dugunok. Ilusioa eta elkarlana, auzolana. Ilusioa eta elkarlana. Inork garai likitotxa definitu dituen gure gaurko hauek euskaltxaletasunez borborka jartzeko. Ilusioa eta elkarlana. Euskararen lurralde eta esparru juridiko guztien ahalik eta erarik bateratuenean gure hizkuntzaren txat etorkizun bizia irabazteko. Elkarrenganako adeitasunez, elkartasunez. Ugari izan dira eta dira, han hemengo herritarrek, Euskara eskuratzeko eta lantzeko egindako aleginak. Ordugu, Euskarak elikagai ezinbestekoa duen Euskaldun berrian dana itzela. Hor ditugu, seme alabak Euskaraz ikas dezaten nahi izan duten guraso erdaldunak. Hor ditugu dakiten Euskara Espainetan dantzetan ahalegintzen direnak. Zenbat talako azken hamarkadotan. Zenbat alegin pertsonal zein kolektibo, publiko zein herri ekimenekoak. Horiei guztiei zor diego Euskarak bizi duen errealitatea. Orain eta hemendik aurrerako urteetan, Euskararen erabilera etengabe eta bizi aregotxo dugu langintza nagusi. Ezagutzaren alditzarekin batera Euskararen aldeko hizkuntza ohituren aldaketa sakona gauzatu dadin. Mingainan dantzan jartzeko premia dugu, eta biztan denez mundu aldakor honetan kantu eta kontu berriak behar ditugu horretarako. Bide berriak, bide guztiak. Hala nahi zuen jokatu Lizardi handiak literaturgintza. Hala behar du Euskarak, halase behar du Euskalgintzak ere. Emankor gertatu dira, biztan denez ibilitako bide asko. Eta elkarlana da, emankortasun hori auzolanan areagotzeko giltzarria. Unea proposa da,
administrazioek eta herri ekimenak auzolanean bide berriak zabaldu, eta gehiengo soziala euskararen alde egotetik euskararen alde egitera eramateko, euskara erabiltzera eramateko. Unea proposa da, euskararen lurralde eta eremu guztietako herri aginten arteko lankidetza ere berrikuntzaren bidetik sendotzeko, erabileraren mesedetan. Eta euskarak elkarlan horien guztien premia du, ezinbestez. Ideien konfrontazioari uko egin gabe, irtenbideak adostuz, bakoitzaren eginkizun eta erantzunkizunekiko errespetuz, elkarrenganako leialtasunez eta denok norabide berean bultzatuz. Bakarka ezinezkoa da, auzolanean guztiz ilusionagarria. 375 egun. Musikari bakar batek ezin du orkestra oso baten doinu aldatu, zuzendariaren eta gainontzeko musikariaren laguntza gabe. Euskal hiztun bakar batek nekez aldatuko ditu hizkuntza ohiturak gizartearen babesik izan ezean. Hizkuntza ohiturak aldatzeko bide luzean, euskararen aldeko gehiengo soziala aktibatu behar. Euskararen lurralde guztietako administrazioak zein herri ekimena, lurralde eta eremu guztietako erakundeak, gizarte ekimeneko euskalgintzako taldeak zein bestelako esparruetakoak, euskaldun osoak, euskaldun hartzailak eta erdaldunak. Malgutasunez, herri bakoitzaren errealitatera egokituz, tokiko eragileekin urratsak adostuz, parte hartzaile guztiak ahaldunduz. Euskaltzaletasunaren zua indartuz ala angelun nolandoainen, Basko zen zein Barakaldon, Eltsegon eta Erronkarin. Auzolana da bide bakarra. Hizkuntza ohituren aldaketa kolektibo izanen da ala ez da izanen. Euskararen eguneko gure konpromisoa datozen 375 egunotan izan dadin lan egitea. Auzolanean lankide zintxo. Euskara auzolana baita. Eskerrik asko, Luciano. Hemen be zornotzer guztiri animatu, antolatuko diezen ekintza guztizeri, parte arte desan, eta importanteagoa badierazpenak izaten dagoen, ezta, ia gai garen, euskara lantzea urte guztien zehar, eta ez gogoratzea bakarrik abenduraren 3an. Hemen inor zozer esatekorik, bai Xabier? Bueno, egun ondan hori. Egia da, adierazpena dela eta dudatan ibili ginera adierazpen berri bat bialtzea zu hori edo ez, baina, bueno, egia esan, pizkate guretzat agian gaiagaz daukagun sensibilizazio bereziega izan aldala horren arrazoie, baina, bueno, nahiko konforme gauze adierazpenagaz. Baina, bueno, nik batez behitza hartzen dut, justu gaur hemen azaldu delako, gaiagaz eta testu inguruegaz, oso, ez dakit, desde luego, leoneko tipo bat, Euskararen asorteko eguneko adierazpena irakurtzen ikustea, uste dut, dala, justo, honen, ez dakit, adierazle edo, eta oso berri posgarrie, nire aldetik zoriontzekoa, ze, bueno, badago zer hobetu, badago zer egin, baina posgarrie da horrelako adibide bat gure begien aurrien ikustea, zelan kanpotik lurralde berri bat etorri dan, eta zelan kultura eta herri honetan murgildu, zabaldu eta bere familia hasi dauen. Orduen, bai haulako eredu gehiago dekogu zen eta sortu aldo zen bebai. Besterik ez. Eskerrik asko, Xabier, zure itxeritik. Ez dakit Luciano zu zer nahi badu esan. Eskerrik asko. Niretzako oso plazera da holako bai benetan, ez da. Oso importantea da, eta oso positiboa da, eta batez herriarekin batera gauza bat egitera, haren kultura, haren filosofia, nik uste dut importante, oso garrantzitsua dela. Eta ni plazer handiz egiten du holako gauza, benetan, eta dana dela koloreak iguale, eta lago dituz beda. Eskerrik asko. Eskerrik asko bi hori, hurrengo puntura pasako gara.
Bederatzigarren puntura joko dugu, pentsio duin bakar eta unibertsaleri buruzko mozioa. Bueno, hau Roberto Martínez Elorrio, Nagusiak elkarteko presidenteak eta Margari Otsoa, Zornotzako jubilatu elkartearen presidentea zuzendu dozten mozio bat da, irakurri ingo dut eta gero bakotxak nahi duena azaldu. Mozioak ondokoa dio, lehenengo puntuak, honakoak saiestea 2018-rako aurreikusitako estatutoko aurrekontuen orokorren pentsioaren igoera larria, are gehiago larriagotu eta konstituzioaren baldintzak haustea. Bigarren puntua, pentsioen hazkundea KPI-ren hazkundearekin lotzea. Izan ere, hurrengo ekitaldirako aurreikusitako pentsioren 0,5 hazkundea oso urrun dago aurreikusitako KPI-tik. 2% izango baita gutxi gora bera. Hirugarrena, estatuko administrazio nagusiari eskatzea iraunkortasun faktorez aplikatzeko. Izan ere, horrek pentsioak alduko lituzke. Gutxi gora bera 18% eta 20% bitartean. Laugarren puntua, erakunde honi aitortzea pentsiodunen eskubidei eragiten dieten erabaki politikoetan zuzenean esku hartu ahal izateko eskubidea. Bosgarren puntua, egungo legearen 2013koaren ordezko beste bat negoziatzea. Pentsioen arloan, pentsiodunen ordezkarien ekarpenak kontuan izan da. Zigarren puntua, konstituzioak ezarritakoa betetzea. Hau da, pentsio egokia bermatzea eta aldian eguneratzea. Pentsiodunen nahikotasun ekonomikoa ziurtatzeko konstituzioaren 50. artikulua. Eta zazpigarrena, ez onortzekotan, mesedez eskatu nahi dizugu gure eskarea kontutan ez hartzeko arrazoiak zeintzuk izan diren jakinarazteko. Hau da mozioa dingana, eta oin ronda zabalduko dut. Ander? Bai, egun hon, berriro be. Bueno, EH Bildutik txaldatu egiten dugu, nagusiek taldearen eta tercera edad Zornotzak aurkeztu dozkuen aldarrikapen eta azken finean mozio hau. Uste dut langile guztien asmoa dela, norbait erretiro duin bat izatea, eta horretako ezinbestekoa da baldintzak betetzea. Zoritzarrez, azkenengo urtietan, ustu eginda pentsioen kutxa, estaturen partetik, eurek eragindako zorrak eta abar ordaintzeko, gobernu desberdinek ustu indabe. Eta gugandik, azkenean babestu, hemen jartzen duena, eta aurrekoan plenoan ere, esan genduen ere, ez da, eta gure ustez hemen ordaindu, hemen lan egin, eta azken finean buru jabetza osoz, 1.080 euroko gutxineko pentsio izateko eskubidea ere aldarrikatu gendun aurreko bilkuran, eta gorbe, botaten dut barriro hemen aportazio moduen. Beste barik, guk alde bozkatuko dugu mozionen inguruen, eta beste barik. Eskerrik asko, Ander. Alicia, zo zer esatekorik? Eskerrik asko, alkate. Egun ondan horik. Perdón, berriro. Perdone, parkatu. El Partido Socialista no puede estar más de acuerdo con la Asociación Tercera Edad de Zornotza y todos los pensionistas de este país. Esta petición no deja de ser lo que el Partido Socialista ya hemos reclamado en el Congreso de los Diputados, con una proposición de ley para la garantía de la suficiencia y revalorización de las pensiones. En ella establecíamos incremento de la previsión IPC para el año próximo para todas las pensiones públicas del Sistema Nacional de la Seguridad Social. Revisión automática del IPC al alza, siempre que se produzca incremento. Convocatoria urgente del Pacto de Toledo para abordar fuentes de financiación adicionales a la cotización. El derecho a una pensión pública y de calidad es uno de esos derechos que la ciudadanía entiende que bien merece la pena abordar dentro de la reforma constitucional propuesta por el Partido Socialista. Los socialistas somos muy conscientes que necesitamos extender y garantizar con suficiencia los derechos fundamentales, singularmente los derechos sociales básicos.
El Gobierno del Partido Popular condena con sus políticas al empobrecimiento de una gran parte de la sociedad que trabajaron muy duramente para colocar a este país socialmente donde hasta no hace tanto nos encontrábamos. Por primera vez en democracia, nuestro sistema público de pensiones ha presentado un déficit creciente durante toda la legislatura. Nuestro voto, como no puede ser de otro modo, es favorable a esta moción. Eskerrik asko. Alicia, eskerrik asko. Iker? Gu bere aldeko botoa emango dutzugu mozio honeri, izan bere botere publikoei jagoke behar besteko neurri ekartzea, sistema jasangarri eta iraunkorrago bat lortzeko, eta horren bidez pentsio duinak ekuingo dozen sistema bermatzea. Uste dugu sistema hori elkartasun eta gardentasun irizpideakaz gidatu behar dela, eta horren bidez gaur eguneko eta gerorako etorkizuneko onuraduneri bere pentsio egokiek eta aurreikusgarriak bermatzea. Mozioa berat dino moduen, Espainiako Konstituzioa 50. artikuluan dino, nahikotasun terminoetan ulertu behar direla pentsinoak eta beronen eguneratzea, eta nahikotasun hori indize real bateri lotuta ez badago gatsa da bermatzea. Beha puntu peine pentsinoeri buruz berba eginda, gure alderdi jeltzaleko ikuspuntutik ezin dugu ahaztu Gernikako autonomia estatutua 12. artikuluan eta 5. xedapen gehigarrien ezarritakoa, zeinen bidez gizarte segurantzaren erregimen ekonomikoa bertokoa Euskaldunei izemarko liratekela. Eta horregaitik aukera hau barriro be aprobetxetea gure eskakizuna berresteko Euskal Marko propio bat egon daiten pentsio sisteman. Eskerrik asko, Iker. Bai, Abel? Bai, bueno, gu erabat ados mozioak esaten duenarekin eta beste alderdiek ere aipatu dutenekin. Eta esatea oinarrizko eskubide bat direla, pentsio duinak izatea, hutsa gortzea ez dela izan arazo bakarra, eredua aldatu beharra dagoela, eta azkenengo urteetan egon diren edo egongo diren igoera hauek ez direla nahikoa izan, besa eta beste zerga batzuk ere igo egin dituztelako, eta azken finean dano dakigu gure gaur egungo jubilatuek igoera handiagoak behar dituztela eguneroko gastuei aurre egiteko, guk ere behar izango ditugu horiek. Orduan nola ez, alde bozkatuko dugu, eta Espainiako eta bestelako alderdiei ere eskatzea mesedez dala garaia eredu berri bat bilatzeko zerge bidez edo ikusiko gunola, baina gaur egungo eredu hau kadukata dagoela, hain zuzen ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai, beste inorez ozer esatekorik, hau batez onartzen dugu orduan. Hau batez onartzen da, 10. puntura joko dugu, eskariak eta galderak, galderaren bat, eskariren bat, bukatutzat joko dugu, eta eskerrik asko dan hori, eta abenduko plenura arte.